Belaunaldi bastan darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak, sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak, baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta, elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin, zerrian, halako Baztan proiektua martxan jarri du. Elikadura eta nekazaritza erakundea FAO-ren arabera dieta jasangarriak giza baliabideen eta baliagai naturalen erabilera optimizatzen du. Azenarioak karoteno ditu, karotenoak estean A vitaminan eraldatzen dira. Baltzenekien azenarioa zain jangarria duen barazkia dela,
ataraz zaigun hiru osagai bakarrekin. Eta uste dut zuen bezala, hori, itxura eta gozoa eta gozoa dutzea eta sorpresa bat emateko zuen familien. Azenario koko eta esne kondensatu trufak errezeta osagaiak. 100 gramo azenario. 100 mililitro esne kondensatu. 125 gramo koko birrindu.